Segurtasuna. Segurtasuna da askotan ez deu kompetentzia digitalaren barruan kolokatzen eta esaten dugu, hau informatikoa jakin beharko luke, ez? Eta listo. Baina, bueno, minimo batzuk deno jakin beharko genituzke, ba, nola babesten dan gaiu bat, antibirusak eta firewallak eta horrelako gauzak, deskargatzen danean noa deskargatzen dan, zerbait adibidez sartzen garen nunbaitia kontraseña batekin edo gaitzea dagoenen pasaitz bikoitza. Inoiz iritsi zaizue olako mezu bat, Gmailen badaukezue korreoa, ez da? Google Appsetara erabiltzen bali bazue, ba, honek adibidez bai ematen du aukera pasaitza bi pausotan aktibatzekoa. Esan nahi du, ba, bi aldiz sartu behar dala kontraseña, baina bueno, da segurtasun zea bat, eh? Orduan, ba, bueno, badaude horrelako gauza batzuk, ba, ezarpenak ondo jarri, kontraseinak inorrez sartzeko gure kontuetan, eta gero, ba, datu pertsonalen babesa, jakin beharko genuke, ikastetxe baten ibiltzen balin bagea, edo zein enpresatan ibiltzen balin bagea, ba, gure ez balin badeu ezabatzen behintzat, dena ibiltzen gan guztie, ba, dena arrasta uzten deu. Edo nor jakin dezake, nun ibili gean, nun sartu gean, nun aitera gean, noiz, jendeak badauzkelako beste zeregin importanteago batzuk, baino nahiko balute, ba, hori dena. Orduan importantea da hori ere, hori da, kompetentzia digitala baita jakitea guk itzen ditugun mugimendu guztik, nun egon litzezken, ez? Eta orduan, ba, bueno, leio pribatuan sar gaitezke, nabigatzeko modu pribatu xiagon, eta bar. Mugikorretan jesteagoa zenen, ba, bueno, artxiboak, seguridad, beti, junbarra daukeo, mugikorrea, denak desberdinek die, baina behintzat jakin, beti daula denetan, segurtasuna tal bat, eta jun pixka bat aztertzen, zer dagoen. Osa, aber, zure argazkik igual, hor dauzkezu konpartituta. Igual ez dakin hon daukezu, igual daukezu bai benduta, aplikazioa jesten ditugunean, ez ditugu irakurtzen. Egi esateko esaten dugu, bai, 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 bai. Eta igual aizea baimentzen zure kamarara, zure argazkietara baimena, dena. Osea, zure txeko giltza ematen aizea eta benga sartu. Eta egin afaria. Ba, orduan, ba, bueno, interesgarria da, hau, izutu gabe, esan nahi detoi dena, gare berdin horretan, baina bintzat interesgarria dela horrelako gauzetaz jabetzea eta jakitea, ba, bueno, nun dauden. Bira, adibidez honek, emateizu, permisos, tu ubicación, tus mensajes, tu micrófono, tu comunicación de red, tu información social, tu almacenamiento, aceptar. Ala, entra. Bueno, arrasto digitalaren, abakizu ezein da nahu ez? Madrileko konzejala, bueno, konzejala izan aurretik ja. Ba, bueno, lau urte lehenago idatzitako tuit baten gatik, ba, hori, bueno, inorrez geha libratzen, eta bat ez ere ikaslei begira, ja, azten dira Twitterra bestea erabiltzen, eta gure bai, Facebooken, eta hori nik ikusi ditut, benetako Facebooken, eta igual dauke dena publiko jarrita, lagunen lagunek, bestek, ez dakit zer, eta horrelako gauzak, bueno. Eta hortaz aparte, jakin beharko genuke, zer egin, nola egin, ziberbullying kasuetan, sexting, grooming, phishing, hori denak existitzen die, eh? Ez haunek egiten zaizkizue, zoritxarrez. Bai, ba, igual, ba, akosoa edo identitatea nahi dela, bueno, identitate ezkutuarekin norbaiten gana iritsi, bueno, txantajea egiteko asmoarekin, edo sexu argazkiak lortzeko irudiak, bestelako, bueno, horrelako gozak. Eta baita, beste apartatu bat, beste ataltxo bat, itendu aipamena, ba, ingurunearen babesarekin ere kezkatuta egon beharko genukela. Ordenagailu hoien piezak nora bota, zer egin hoiekin, tramankuluak zarkituta geratzen zaizkigunean, eta bar.